Kurtso politiko berriari hasiera emanez, ikasturteko lehen osoko bilkura egin dute ostegun honetan Gasteizko Legebiltzarrean. Estatus politikoa eta autogobernua presente izan dira eztabaidan. Imanol Pradares Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ekain arterako epea eman die alderdiei autogobernu berria lotu alizateko eta ezinbestekotzat jo du 1979ko Gernikako estatutua berritzea. Peio Txandiano EH Bilduko bozeramaileak itun politiko berri baten proposamena luzatu du, baita eskumen gehiagoren premia aldarrikatu ere. Eneko Andueza PSeko bozeramaileak berriz, ez dutela helburu subiranista islatzen duen estatus politiko berririk babestuko azpimarratu du. Bien bitartean, Palestinaren, pentsiodunen edota lorezainen grebaren aldeko aldarriak izan dira nagusi Legebiltzarreko atarian. Iruñeko udalak erorien monumentua eraldatzeko baimena lortu du. Diario de Noticiasek argitaratutakoaren arabera, Bianako printza erakundeak baiezko eman dio mausoleo izendapena aldatzeari eta beraz eraikinetako hainbat zati eraitsi ahalko dira. Horrez gain, udalak lehiaketa bat jarri du martxan, eraikina ez ezik, inguruetan ere aldaketak gauzatzeko. Pasaden maiatzean martxan jarritako nazioarteko kanpainaren amaiera iragarri du Guggenheim Urdaibai Stopek. Plataformak positibotzat jo du Alliance for Wetlands taldearekin batera martxan jarririko ekimenarekin lorturikoa, Guggenheim Urdaibai proiektuak biosfera erreserbarentzat suposatzen duen mehatxu larriaz ohartaratzen nahi baitzuten. Halaber, kezkalarria ere adierazi dute, Ramsar UNESCO eta Mitekok bidali zaizkien gutunei erantzuna atzeratu izanagatik. Gabon guztioi eta ongi etorri. Protesta eguna izan dute gaurkoa Ipar Euskal Herrian Frantziako gobernuaren murrizketen aurka. Irailaren 10ean gisa, goizean goizetik mobilizatu dira herritarrak, dena blokeatzeko lemapean. Ostegun honetan, hilak 18, Macron Frantziako presidentearen politiken aurkako protesta eguna izan da Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Goizeko lehen orduetan 50 bat laguneko talde batek Miarritzeko Hotel du Palaiserako sarbidea aldi baterako blokeatu dute. Sarreraren aurrean eseri dira itzuli giezaguzue dirua zioten pankartekin. Poliziak manifestariak irtenarazi ditu orduan eta 2 atxiloketa eta hainbat identifikazio erregistratu dira. Baionan manifestariak 10 erdietatik aurrera biltzen hasi dira Santa Ursula plazan, geltokitik gertu eta hainbat sindikatuen presentziarekin. Manifestazioa 11 baino lehentxeago abiatu da eta milaka lagunek bat egin dute, hiriaren erdigunea zeharkatuz. Garraio publikoan zailtasunak izan dira ere. Sindikatuen arabera, hezkuntzan lehen hezkuntzako 4 irakasletik batek lanuztarekin bat egin du, eta hainbat ospitalek eta farmaziek itxi egin dute, sendagai generikoei buruzko araudia salatzeko. Gehitu dutenez, 10.000 herritar izan dira ostegun honetako martxan. Poliziak ordea 4.000 zenbatu ditu. Beraz, irailaren 10ean egindako blokeoaren jarraipena izan da gaurko eguna. Manifestariek zerbitzu publikoen defentsa, Frantziako gobernuaren aurrekontu murrizketen salaketa eta hezkuntzan, osasunean eta gizarte ongizatean inbertsio handiagoa exijitu dute. Euskalgintzaren Kontseiluak elkarretaratzea agindu asteazken arratsalde honetan Donostian, euskara eta lanpostu publikoak uztartzen dituen azken epaia salatzeko asmoz. Ebazpenaren arabera, Donostiako trafikoa kudeatzen duten langileek ez dute zertan euskara jakin. Diskriminatzailea deritzo auzitegiari eskaera. Euskalgintzaren Kontseiluak asteazken honetan Donostian egin duen elkarretaratzean, botere judizialak euskara eta hizkuntz berdintasunaren aldeko politikak etengabe auzitan jartzen ari dela salatu du. Erakundearen arabera, sententzia euskararen ofizialtasuna bera deseraikitzen ari dira. Gaztelaniaren privilegioa zalantzan jartzea justiziaren aurkakotzat jotzeraino. Azken epaiak esaterako diskriminaziotzat jo du ofizialtasuneko hizkuntza ez ezagutzeagatik hautagaiak kanpoan uztea. Gero eta sakonagoa da lanaldiaren eragina. Gero eta handiagoa euskararen eta hizkuntza berdintasunaren aldeko politikak egiteko zailtasuna. Sententzia euskararen ofizialtasuna bera deseraikitzen ari da botere judiziala.
Hauen arabera, justiziaren aurkakoa da herritarren eskubideak parekatzea, gaztelaniaren privilegio estatusa zalantzan jartzea. Esaterako azken auzi honetan hala argudiatzen da. Espainiar konstituzioa eskuan euskera jakin beharraren inguruan. Que hay discriminación por no tener conocimiento de una lengua cooficial en un territorio que forma parte de España. Kontseiluak ohartarazi du epaileek arauak aldatu dituztela eta arriskuan dagoela azken hamarkadetan lortutakoa. Euskararen desofizializazio prozesu batean atzera egiteko 40 urteko arriskua dagoela. Hori guztia administrazioa euskalduntzeko aukera historikoa dagoenean gertatzen dela gogorarazi dute. Kontseiluak Ela eta Lab sindikatuekin batera 15 urterako plana proposatu du administrazioa euskalduntzeko eta udazkenean eztabaidatuko diren 2 lege ekimenetan arkitektura juridiko berria eskatu du. Izarkom eskolak eta hamaikak podcast solasali berriak jarri dituzte martxan telekomunikazio burujabetzaren inguruan. Hilero, azken asteazkenean egingo diren saio hauetan hainbat adituk eta eragilek hartuko dute parte. Astebete beranduago hamaikan izango dira ikusgai. Izarkom eskolak eta hamaikak telekomunikazio burujabetzari buruzko podcast solasaldi berriak antolatu dituzte. Hauetan hainbat adituk eta eragilek hartuko dute parte, formakuntzarako eta esku hartze sozialerako baliabideak eskainiz. Solasaldiak publikoarentzako irekiak izango dira eta hilabete bakoitzeko azken asteazkenean ospatuko dira Bilboko Izarkomen egoitzan, abendukoa izan ezik. Astebete geroago hurrengo asteazkenean ikusi ahal izango dira hamaikan, telebistan zein webgunean. Besteak beste landuko diren gaiak honakoak izango dira. Adimen artifizialaren argi ilunak, fake newsak, nortasun digitala eta zibersegurtasuna, pantailen inpaktua aur eta gazteengan eta kriptomoda eta diru digitala. Beraz, irailaren 24tik aurrera martxan izango da doako formakuntza eta komunikaziorako tresna berri hau. Helburua erakundeek aspalditik daukaten lankidetza zabaltzea eta sendotzea izan da. Euskarazko eduki eta formatu berriak sortu eta edatzeko asmoa berretziz. 2024an Izarkomek Izarkom eskola sortu zuen, telekomunikazio burujabetzarekin lotutako gaiei buruz herritarrak kontzientziatzeko asmoarekin. Orain egitasmo horri hainbat helburu gehitu dizkiote. Batetik telekomunikazioak eta teknologiak izan dezaketen eragina aztertzea eta bestetik kontsumo arduratsuaren eraldaketa sozialaren eta burujabetzaren inguruko eztabaida piztea. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak agerraldia egin du ostegun honetan Gasteizko Legebiltzarraren aurrean. Informazio gehiago dauka gure berri emaile Maite de Felipek. Kurtso hontako lehenengo osoko bilkura ospatzen da ostegun honetan Gasteizko Legebiltzarrean. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak elkarretaratzea egin du, jakinarazteko datorren astean euren herri ekimen legegilea bozkatuko dela, eta argi utzi dute ez dutela amore emango. Bestalde, asteburu honetan egingo diren manifestazioen inguruko xehetasunak eman dituzte. Ostegun honetan bildu da Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua Gasteizko Legebiltzarrean. Bertan ospatu baita ikasturte politikoaren lehen osoko bilkura. Elkarretaratzean salatu dute Jaurlaritzak herri ekimen legegilea Legebiltzarrean blokeatzeko eta ez eztabaidatua ezta bozkatua ere izateko hartutako erabakia. Bestalde jakinarazi dute asteazkenean EAJari eta PSEri hilaren 25eko osoko bilkuraren aurretik bilera bat egiteko eskaria egin zietela. Jaurlaritzaren txostenari lotu ez daitezen eta Legebiltzarrean herri ekimen legegilea aintzat hartzearen alde bozka dezaten eskatzeko. Mugimenduak azaldu du euren ustez ez dutela pisuzko argudiorik herri ekimen legegilea blokeatzeko eta lehenbailen likidatu nahi dutela. Horren aurrean argi utzi dute borrokan jarraituko dutela eta gogorarazi dituzte larunbat honetan Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan egingo diren manifestazioak. Bilbon arratsaldeko 6etan eta Gasteizen eta Donostian eguerdiko 12etan. Elkarretaratzean bildutako sinaduren inguruan ere aritu dira. Azpimarratuz, beharrezko baldintza guztiekin egindako eta modu masiboan babestutako herri ekimen legegilea Legebiltzarrean blokeatzeak bere izateko arrazoia desnaturalizatzen duela. Gaurkoan, Asisko Urmeneta izan dugu eguneko elkarrizketan. Estrenatu berri du Sorgina banaiz dokumentala, inkisizioak sataniko baten parte izateren argudiopean, Euskal Herrian eginiko exekuzio kolektiboak jorratzen dituena.
Hona hemen kontatu diguna. Pasaden irailaren 13an Sorgina banaiz dokumentala estreinatu zen. 11an izan genuen ikusgai eta Xaloan eta Kanalduden ere emititu zen. Sorginkeria akusazioak eta horrekin loturiko exekuzio kolektiboak ditu oinarri, hau da, inkisizioak sekta satanikoan parte hartzearen argudiopean aurrera eramandako ekintzak. Eta guzti honi buruz, sormen prozesuari eta beste hainbat konturi buruz hitz egiteko, Amekako platoan daukagu gaurkoan, dokumentalaren zuzendaria Asisko Urmeneta. Arratsaldeon. Baita zure. Zer moduz? Ederki, zuek ere bai. Primera. Irudigia, gidoilaria, zuzendaria ere bazara, kultura alor ezberdinetan murgilduta zaudet, nondi datorkizu halako sormen grin hori? Nik uste momentu jakin batean behartu ikusi nuela nire burua izendatzeko pixan nire ondo eza. Nire Iruñekoa, euskalduna, alde guztietatik ukatua eta gauza interesgarrienak ere bai aurkitzeko lanak. Eta nik uste noizbait hasi zela, pixkat grina hori, gauzak zeratzeko eta pixkat aztertzen hasteko eta aztertzen nituenak interpretatzeko bestela. Eta, ez dakit, nolako zerbait. Oraingo honetan, Sorgina banaiz dokumentalari buruz hizketan arituko era gehien bat, estreinatu berri duzu dokumentala, pasaden larunbatean 11an ikusgai izan genuen besteak beste. Zer konta diezagukezu dokumental honi buruz? Bidai ederra izan dela, oso denbora laburrean, sartu gara 3 partzuer, erran dezagun, Aitor Karasatorre, Eneko Gallarzagoitia eta 3 abentura honetan. Eta bidai honetan zehar gauza asko aldatu dira, gauza pila bat erori zaigu ere bai, gure aurre usteoetatik eta hola, eta ikasi gauza meta bat. Sorgina banaiz izenarekin ikusten dugu orain, baina horretik, menatzen ikustezakegu bezala, ni ez naiz Sorgina gisa hasi zineten proiektatzen, nola gertatu da izen aldaketa hori eta zergatik? Hori nik uste bidai horren parte dela. Hasia batean, ni naiz Sorgina, hori baita sumario judizialetan 100 aldiz agertzen den oihu isilarazia, ni naiz Sorgina. Gero torturapean azkenean lortzen zuten hori bihurtzea, eta erratea gabe ni Sorgina naiz, hiltzailea naiz, aurrak kozinatzen ditut, auzoa pozointzen dut, lehenbiziko horroa izaten zen ni naiz Sorgina, nik ezakit nola egiten den sorgin bat, ni naiz zu erraten naizaren hori, hori argi genuen izanen zela. Baina batetik bidaia honetan ikasi dituen gauza direla eta ez direla, eta bestetik ere sobera inkisitoriala, sobera ezezkoan gelditzen zen, ni naiz Sorgina, eta bilakatu da ni Sorgina banaiz. Baina ni Sorgina banaiz horrek badu ekiboko txiki bat, izan daiteke kondizionala, edo izan daiteke baieztapena. Horren, bietatik badu, ez dut spoilerrarena eginen, baina aldatu da, garai batean proiektua zena ni naiz Sorgina, bilakatu da ni Sorgina banaiz. Spoilerra agian eginez, baina konta dezagukezu sinopsi txiki bat oraindik ikusi ez duten ikusleentzat zer topatuko duten dokumentalean? Lagunduko gaituzte dokumentalean ikusleek guk egin dugun bidaian. Bidaia hortan partitu gara Logroñotik. Logroñora edo poteatzera joaten denak eta hola badaki autoan on utzi behar duen Rebellingo parkinean. Rebellingo parkin horren azpian dago Jauregi inkizitorialaren etxea izan zena, hondakinak hor daude. Eta hortatik pasatu izan dira milak euskaldun, torturatuak, hilak, bere buruaz beste eginak, eta ez da plaka miserable xistrin bat ere adierazteko hor ze izu lekua izan zen inun ere. Horan, abiatu gara hortatik, eta gero segitu dugu, joan gara Sorbonako Unibertsitateko irakasle baten gana, zeren erran behar da Euskal Herrian ez dugula hain argi kontatzen ze gertatu den hemen. Eta atera behar izan garela, bai Ameriketara, Frantzian barrena, Inglaterrara, entzutera, egiazki, sorgin eiza, prozesu historiko hori zer izan den. Eta, hola, bidaia horretan, ikusiko dugu ere bai, azken batean, Euskal Herrian daukagun sorginaren irudi interesatu bada,
norbaitek jakin historiko batean asmatua, eta guk jarraitzen dugu hori erreproduzitzen, naiz eta orain mistifikazio berriak lotu diren, eta saiatzen gara errebeldiatik, edo feminismoarekin lotzen, eta sorginaren irudia, ze irudi den eta nondik heldu den. Hori guztia nahasmaz dokumentalean. Beraz, dokumentazio prozesu luzea izan du dokumental honek? Bai. Baina erran behar da 2020an atera genuela komiki bat, Zugarren mende, Zugarramurdiko herritar batzuk eta eskaturik. Horiek nahi baitzuten noizbait eta behingoan konta genezan historia izan zen bezalakoa. Eta gero hortatik zaitu dugu dokumentatzen, loturak egiten, kontaktuak eta hola, eta pentsatu genuen zergatik ez egin dokumentala. Horran, dokumentazio lana egina zegoen lehenagotik, gero jarraitu dugu, eta dokumentala burutzearekin batera ere, akademiko, lehen lerroko eminentzia batzuk ere elkarrizketatu ditugu, eta bikin gauza asko ikasi dugu, baina bada nun dokumentaturik, baldin badakigu nun. Eta Euskal Herrian ez da horren erreza dokumentazio hori topatzea? Euskal Herrian erran bezala, ari gara, nik uste betiko zirimolan, hau adibidez, liburu bada zoragarria, Florenzo Idoatek atera zuena, hau, orain arte atera den onena. Horrengatik desagertua dago, eta ez da berriz ere berrargitaratu. Eta berriz, duela gutxi Maleficium izeneko erakusketa bat antolatu zen Nafarroako gobernuak, unibertsitate publikoak, pribatuak, artxiboak, sekulako diru ofizial, legal, ilegal, pribatu, publiko, zer kontatzeko betikoa. Betikoa nahi baita, fokoa eman, aber zer egiten zuten sorgin haiek, ja akelarrik egiten zuten, edaberik hartzen zuten, dena uzten da nebulosa batean, ez da daturik, ez da izen deiturarik ematen, eta ateratzen zara erakusketa hortatik, sartu zarena baino nahasiago. Guk egin nahi izan dugu zer, batetik fokoa eman, ez gure arbasoen gana, ja zer egiten ote zuten, ez, borreroen gan, nortziren, ze interes zuten jazarpen hortan, ze ondorio gizenak atera zituzten eta ze onurak, eta orduan hori guztia testu inguru historiko batean. Hori Euskal Herrian zoritxarrez ez da egiten. Eta baita ere egin nahi izan dugu, gure arbaso horiek, sorgintzat akusatuak ziren gure arbaso horiek, doi bat horatzea edo duintasuna alden neurrian itzultzea. Guk sinesten dugu ez zirela sorginak. Eta orduan bide horretan sakondu dugu. Ni Euskal Herrian ez da hala kontatzen. Gizarte gisa informazioa falta zaigu sorginkeri argudiopean egin ziren prozesu guzti hauen inguruan? Dudari gabe. Eta oso interesantea da, interneti esker, sartzen algarela munduan, tesi doktoraletan, unibertsitatetako tratatuetan. Eta orain oso kuriosoa da ikustea, Espainiako Inkisizioa garai batean hartzen zuen Filipinetatik Siziliaraino. Eta leku horietan guztietan ezarri izan zituen tribunalak Inkisiziokoak. Herri horiek guztiak, honezkero, dire errepublika normalak, independenteak, soberanoak, eta nola ikertzen zuten Espainiako Inkisizioaren pasaia beren herrietan. Eta denetan, agertzen da, denetan politiko epitetoa. Portugalen, Sizilian, Mexikon, denetan, hemen segitzen dugu, ja beladona edo belarrona, inkizidorek erraten zuen bezala, edo mandragora, edo egiten zutenez sexo, droga eta rock and rolla, edo zertzen. Ez, hori zen eraikuntza juridiko eta teologiko bat jendea erditik kentzeko. Horren, informazioa izan bada, baina bilatu behar da Euskal Herritik kanpo, herri normaletan, herri normaldoetan, herri subiranoetan, kago ez kaude hortan, hain zuzen ere ez kaude hortan, neurri handi batean inkisizioak albidetu zuelako, inkizidore batek erantzuen bere momentuan, 1600etan, inkisizioko tribunalek atxikitzen dute gure monarkiaren erresumak ongi lotuak. Batzuk atxiki gaituzte, eta horrengatik hor gabiltza, salsa horretan beti sorginen inguruan itzulika, baina galdetu mexikar bati edo siziliar bati edo portugaldar bati, eta ez du erranen, bai, lehengo sorginak, errandu, ez, lehengo gure arbasoak. Sorgina naiz dokumentala gauzatzea zaila izan da, erronka bat izan da zuentzat.
Erronka bai, zeren azteko ez da ene baratzea. Ni marrazkilaria naiz eta gustura egoten naiz marrazten. Eta hemen berriz koordinatu behar izan dugu gauza pila bat, aipatu bezala 3 lagunen artean eta ordu terdian burutu behar izan dugu, orduan sartu behar izan gara alor batzuetan guztiz arrotzak genituenak, orduan lan volumena ikaragarria handia izan da, baina gero dokumentala bera joan da eraikitzen bere burua, eta horretik joan da uste ezken nuen bidetatik ere bai, eta nekosoa bai, nekagarria ere bai, baina emaitza, nik uste, ez dakit, emaitza ja ez dagokigu guri, ja ikusleari da, erratea, ulertzen da ez da ulertzen, ados naiz ez naiz ados, baina polita izanen da nik uste eztabaida zintzo bat irekitzeko. Nahi dut, Euskal Herrian sorgina nola agertzen zaigun txikitatik gure ospakizunetan. Herri batzuetan atxikitzen dute manera tradizionalean. Mundakan, adibidez, hemen Bizkaian, zu ematen diote sorginari, eta eta sorgin klasikoa, erratza gainean, bere mozoloa, bere katu beltza, eta horrela. Beste herri batzuetan, Laudion, bizia barkatu diote. Beste leku batzuetan, denetarik bada, baina batzuk alde dire, beste batzuk oso kontrak, ez oso barneratua daukaguk zerbait izan dela hemen, eta egia osoa ez zigutela sekulan kontatu izan. Horren, hori nahiko genuke herri joan, eztabaida zintzoa ireki, eta adibide batzuk eman ditugu dokumentalean, nola deseraikitzen ari diren sorginaren irudi misogino eta injusto hori herri batzuetan. Anotzibarren Nafarroan, Senperen Lapurdin eta Barretan. Horren, hoxe, bide badago oso interesgarria deseraikuntzarako. Sorgina banaiz dokumentala, esan dugun bezala pasaden larun batean estrainatu zen Amaikan, Xaloan eta Kanalduden, 3etan. Orain zein izango da edapena, hau da ikuslek, non izango dute aukera dokumentala ikusi ahal izateko? Bai, hasteko ekimenaren ideia izan zen Aitor Karasatorrerena, gure partzueretako batena, zen aspaldi norbaitek errantzuen dena ez da ETA, dena ez da ETB. Eta egiazki, nik ETB, mexikano batzute kantu bat, herria maite dut, naiz eta herriak enauen maite. Nik telebista maite dut, baina telebistak enau maite. Eta ETB-rekin, nik kritikoagoa naiz, edo kritikoa naiz. Eta berriz ikusten dut, Amaikan, Kanalduden, Xaloan, ze gauzak egiten diren, ez dakit nolarran, bestelako gauza, bestelako esperientzia kreatiboak, bestelako bideak jorratuz, badakigu nolarran, prekarietatea erraten baut igual gogorregia da, baina komikigileo badakigu prekarietatearekin bizitzen, orduan ideia oso ona behar da izan, nahiz eta igual gero zu artifizial gutxi. Orduan, pentsatu genuen zergatik ez, Ataunen estrenatu den gaualdian berean, Euskal Herri guztian emititu. Baina, ETB-nik enuen gogoan. Ez da posible izan ote zen ere, eta pentsatu genuen zergatik ez, Euskal Herrian nola zatikatua baitago 3 zeretan, txataletan, Amaika, Xaloa eta Kanaldude. Tanetako esperientzia zoragarria izan da, nik uste hori errepikatzen halko zen zerbait dela, eta jende askok gainera ikusia du, gaualdi hortan eta filma, eta zoriondu edo kritika dena dela. Baina horre egon da aireratua. Horinetako sekulakoa izan da. Eta jozki mil esker zuei, Xaloari eta Kanalduderi. Eta gero, hemendik aurrera, batetik jorratzen ari gara nazioarteko jaialdietan aurkezteko aukera, eta bestetik herri-zerri jotzea. Herri-zerri komikekin egin izan dugun bezala, herritara joan, filma proiektatu, eta gero solasaldia. Horren baditugu data batzuk lotua, Ondarroa, Maule, Azparne, eta eta Zarautz, eta hola ibiliko gara. Maituko dugu gaurkoan elkarrezketa, Asisko Urmenetan, mila esker Amaikara tortzegatik. Nik zuei, egiazki. Mila esker. Gaurkoan, Eskafandra taldearen Eskafandra abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Eskafandra, jantzi eta
ia ondoratzen. Zoriontsu izan behar honen kondena. Nire momentu honenean nagoela, suposatzen da nola liteke hariman egarez izatea. Ametxarrotzen gatik dena eman ta jeitsi naiz guna bizalera. Eten gabe hasi naia urperatu, azalera igotzean zain zaudezu. Zoriontsu izan behar honen kondena. Nire momentu honenean nagoela, suposatzen da nola liteke hariman egarez izatea. Ametxarrotzen gatik dena eman ta jeitsi naiz guna bizalera. Guna bizalera. Guna